www.radiogorgia.info. Etorri gara deialdia erregistratzera, grebarako, greba deialdia izango da azaroaren 17an, zaintza esparrutan, zein esparrutan? Ba, labur bilduz, etxez etxeko laguntza, eguneko zentroak, zentro residentzialetan, etxe bizitza komunitarioetan, tutelapeko etxe bizitzetan, aterpetxetan eta eskuartze sozialetan. Bueno, egoera oso larria da momentu honetan, bai langileentzat, bai usuarioentzat. Ez da bakarrik pandemiarengatik, baizik eta hau uste dugu dela arazo struktural bat, privatizazio eta merkantilizazioen bidez egin dena da prekarizatzea esparru hau. Bizitza bihurtu da negozio hutsa batean eta honek ondorioak ditu, ezta? Langileentzat haien lan baldintzak oso prekarioak dira, soldatak oso bajuak, lan erritmoak oso altuak eta honek ere badu bere ondorioa zainduen zera pertsonetan, ezta? Ratioak esan dudan moduan oso bajuak dira. Hau, erresidentzietan adibidez bihurtzen da zaindu bakoitzak ez dagoela bi ordu egunero langile batekin. Labur bilduz oso prekarioak dira zerbitzu hauek, ezta? Mm-hmm. Daramagu ja urte pilo, ez bakarrik guk sindikatuok, baizik eta elkarte desberdinak, feministak, pensionistak, esanez bizitza erdigunean jarri behar dugula, baina jartzeko bizitza erdigunean esparru hauek dignifikatu behar ditugu, ezta? Bestela bizitza izango da beti hori, ba, negozio hutsa bat eta etorkizunerako ez dugu pairatuko dugu egoera hau, ezta? Guk laburbildu ditugu aldarrikapenak 6-7 esparru desberdinetan. Lehenengoa publifikazioa da, enpresa pribatuei benefizioak kentzeko, konsolidazioa eta zurregazioa, kontratu gehiago egitea, hain zuzen ere 3.000 Nafarroan 10.000 guztietan, ratioak igotzea, genero arrakala suntzitu, ratioak eta ordezkapenak egitea bizitza erdigunean jartzeko, lan osasuna bermatu batez ere arrisku psikosozialen inguruan, langileen plan emozionala bat osatzea.